Kaixo ikusentzuleok eta ongi etorri Euskal Zitiko programara. Gaur kontan bi gonbidatu ditugu, Nafarroatik etorri direnak. Eta horren aurretik, beti gustatzen zaigun moduan, ipuin baten hasiera edo kontatuko dizuegu. Zuek maite alduzue basoa, eta maite aldituzue oreinak. Maite balin badituzue, itxaron programa bukaerara arte, eta bitartean gozatu. Egoitz Gorosterrazu eta Maiane Txuperena etorri zaizkigu gaur kontan platora, atxaldeon biei. Atxaldeon. Atxaldeon. Bueno, konta iguzue, nortzuk zarete, aurkeztu pixka zuen burua. Ni Egoitz Gorosterrazu naiz, ikundarra, 27 urte ditut, eta berez gasolinera baten egiten du lan. Eta zure kasuen Maiane, konta iguzu? Ni Maiane, erranduzu bezala, eta 24 urte ditut, erdi lesakarra, erdi endaiakoa, haurtzaroa endaian pasatu dutelako, baina gaur egun lesakan bizi naiz. Eta gizarte antropologiako ikasketak egiten ari naiz gaur egun, eta gero lanin topatu Euskal Herriko Gazte Komunikazio proiektuan. Ederki, orduan lanean zabiltzate biak, ikasten ere bai, eta horretaz gain ze afizio dituzue, zertan ibiltzen zarete zuen ordu libretan? Ni afizio handinetakoa bertsoa dut, bertsolaritza, hortxe ibiltzen gara, eta gero batez ere joalduna, ez? Joalduna gara, ikunan eta zubitan hori da, kiri-kiri ikasea eta kanporate ibiltzen gara, eta hori bi afizio handinak. Eta maiz ibiltzen zara asteburua handitzetan edo astedarte handitzetan joaldunekin? Gehiago asteburutan. Ara eta hona ibiltzen gara, eta astez laseixo, astez izaten deola, irailan egun fijua izaten dena bat, abendun bertze bat, baina bertzela asteburutan. Eta zure kasu Maiane zeintzu dire zure afizioak? Egoitzek arrandun bezala bersutan ibiltzeare gustatzen zait, tarte batez utzi nu, baina berriz ere hasia naiz. Idaztia eta lehitzeare bastante gustatzen zait, eta gero tarte libretan mendira joatia eta ere baita. Ederki. Badakizuen bezala, gure helburua pixkat bi euskaldun elkartzea da, euskararen inguruan hitz egiteko eta pixkat Nafarroako errealitate ezberdinak jasotzeko. Baina horren aurretik gustatzen zaigu zuetaz pixka gehiago jakitea eta hortarako galdera motxo batzuk prestatu ditut. Orduan prestatu erantzuteko? Bai. Erresa dire, Zuri Egoitz, zer gustatzen zaizu gehiago? Mendia edo itsasoa? Niri mendia. Ikunin mendia da, itsaso ez da, eta mendia gehiago. Eta joateko ohitura duzu, maiz ibiltzen zara edo? Aspaldien nahiz ibile, bino berez egun bat, urtero egun bat, herriro mendire ikena 30 egunin joaten nahiz urtero, eta ero tartera lagunerin ere bai. Eta zure kasu Maiane? Nire mendia gehiago gustatzen zait, baina egia da, endaiakin lotura hori dutenez, beti dutela ohitura tarteka itsasoa ikusi beharra dutela ere bai. Eta erraten dute lotura bat horrek egiten dula eta... Eta endaian bizitzen genean maiz joaten ziren itsasora edo etzen alako... Tarteka igual, asterka itera edo negun gustatzen zaidu berexik. Jende haunitz ez dago nein eta udan betetzen da turistaz, baina negun polita da pasitzeko eta... Eta urtaro bat aukeratu behar, zein aukeratuko zenuten? Nire igual negua, justo direlako orduan inautire herriko inauti, guretzat egun handinak, nire bertzela uda gustatzen zait. Orduan batetik besta, baina udako bestak ere ez ezkizu txarrak egingo, ez? Ez, udakoa alde bate bertzea ibitzen gara. Eta zure kasuen? Nik kontrako kera martxot, nik udaberria eta udazkena gaiena gustatzen zaizkiten. Zerbaitengatik bereziki edo? Ez da naturan kolorik eta temperaturarez sobera hotza sobera berua, gustatzen zaizkiten. Eta bizitzeko leku bat aukeratu behar, herria edo hiria, zein aukeratuko zenuten? Herria eta hiria bat hobe. Hiri bati netzai gustatzen, sobera jende, gero galtzen naiz, Iruña bati ezin horre bizi. Eta herrik hiri batin denak izautzen gara elkar, eta horre durin politia hori da, ez? Netzat azkenin, ni herri bitin gelditzen naiz. Gustatzen zaizu herriko ostatura joan, antxe denak ezagunak, trago batzu hartu, eta hola iritzia. Hori da, igual lanera ez, minio ostatura bai. Zure kasu Maiane? Nik bilo gustatzen zaizkit. Bizi izan naiz
ikasle garaian eta hiritan, eta lanin ere bai, eta gustatzen zait, baina egia da herriak ematen dizkizula bertze gauza batzuk, ez? Hurbiltasun hori, nire kasun euskaraz bizializatea ere gaurkoa gaia denez, eta, segun ze bizitzako fasetako eta ze gauzatako nahi bile gustatzen zaizkit. Eta herri bat aukeratu behar, imaginatu maten dizutela txeke bat, edo alakoren bat, esate dizutela nahi duzuen herrian bizitzen altzarete, nora joango zineten? Ni momentu nintzen mugitxuro, nire herritik. Horo itxuna niko zenuen etxia? Bai, berez bai, edo bertzela hola herri bat txikia badena, hola hain txitxe batin, eta ja han bizimio, berez itxunan bertan. Eta zure kaso, Maiane? Bai, nik ere lesakan alde inen dut. Ordu momentu hauetan bedere, lesakan geldituko zinen. Bai, gustora nago eta... Eta jatetxe batera joanez gero pixka bazkaltzera, afaltzera, zer aukeratuko zenuten jateko? Ni karturo nun gehiago, arraia edo olako zerbait, haragia minio lehenago. Bai? Bai, gehiago gustatzea hola tramporat etzetin balima dago beti hartzen dut. Haragia itxi, minio trampun bai. Zure kasuen, Maiane? Bai, ez daukera txarra, arraianan ikitxin ez dut honez jaten, eta, bertzela ni barazki izaleagoa naiz, berez. Eta gustatzen zaizu gauz ezberdinak probatzea? Bai, baldin bada hola probatzeko zerbait berezia, normalen hori aukeratzen da. Literatura zalia zarete, liburuak edukitzen dituzue mesila jarrita edo ez date sobera irakurtzaliak? Jarrita ez, eta lehitu ere gutxi. Egia hori nire anaia bai, ni berez lehitzen duten egunero egunkaria, hortia liburua hasi iken naiz, bigarren ojarroia aspertzen naiz. Ez duzu harpatu horreinik baten batola engantzatu izuna? Bai, bat arrautu nun, jo maiak atezun liburua, eta hori egia da bi egunez lehitu nula. Inoiz ez du basatu, engantzatu nintzen. Bere esperientziak eta kontatzen du bertan, ez? Bai, eta gustatu zuten, bere gaztetara esperientzia eta dena, eta bi egunez lehitu nuen, engantzatu nintzen handitz, hortara. Eta zure kaso, Maiane, bauz irakurtzeko zaletasun hori? Bai, niri bastante gustatzen zait, eta egia da ikasketakin eta lanakin eta ez dutela denbora honitza arrautzen, baina beti badut libururen bat lehitzen. Eta baten bat badagoela pixka markatu izuna edo bereziki gustatu zaizuna adibidez euskal literatura alorrian? Bai, igual erran nahi nuke azken, dela jaute batzu lehitu nuen Eider Rodriguezen bihotza handiegia, bai, haunit gustatu zitzaitena. Eta gero ondotik lehitu nuen Fakirraren ahotsa Arkaitz Kanonan ere bai, eta hori ere haunit gustatu zitzaiten. Baina, haunit daude gustatzen zaizkitenak, osake. Eta nabaritzen duzu, Euskal Herriko literaturan badagola orain azkenek urte hauetan emankortasun handiago bat, edo nola ikuste duzu orokorrian? Ez dakit konparatzen egia erran, baina, bai ikusten dut, badirela kalidadezko lan bastante ari direnak ateitzen, eta nik uste dut pozgarria dela. Hoi, ona izaten da beti. Bai. Musika gehiago gustatzen zaizu egoitz literatura baino? Bai, musika gehiago ez, euskal kantu, rancherak, mexikanak, horietan bai. Adibidez, terno eta hori ez, egia da. Gero guaingo kantu ratetzen justenak azkenak, Fonsina, Despacito eta horietire bai, eta gero euskal kantu batez ere. Eta euskal kantuta nola pixka sakonago sartuz, badago talderen bat bereziki gustatzen zaizuna? Dentir, haitzen dut euskal kantutan. Kantautore edo erraten dena Mikel Laboa eta hor zirenak, horiena Kristona, eta gero guain gustora haitzen dut Puro Relajo, Nafarroko talde bat, ranchera, mexikanari jintzuna, eta hori gustora. Badago joera, ez? Zure zonalde inguruen rancherak eta hitzeko eta... Bai, Kristona bada, egia erran, beti bestetan erratzen dugu ranchera talde bat, mexikana talde bat, eta bada gehiago beste kantu batzutara minio. Zure kasuan ere ranchera zalea zara edo... Ez sobera, ni rock zaleagoa naiz, bai. Eta berritxarrak alakoren bat... Bai, berritxarrak adibidez izan da, eta da, talde bat haunitz gustatu izan zaitena, baina ja utzi barrute, baina, Eta, bai, estilo hortako musika, baina, dentik aditziare gustatzen zaitu. Euskal kantari klasikoak eta ere aditzen jutarteka, eta nazioarteko musika eta ere bai, eta, dentikan. Daude talde batzuk roka aipatu duzunez Euskal Herri mailan izan direnak eta orainik oihartzun bat dutena urte handiz pastuta gero, baina talde berriak sortzen nahi diren horiek ere ikusten duzu hautela nondik hartua edo nola ikusten duzu momentu honetan panorama pixka zure realitatetik? Bai, ikusten dut, igual ez dela talderik gola inbertza arrakasta lortzen dutenik, ez? Baina, gauza interesgarrikoa dire eta deskurritu behar. Ezagutzen, ez? Bai. Zaila da pertsona bat aukeratzea, baina eskatzen dizuegu hemen batzutan, Euskal Herrian literaturari dagokionez bertsolaritzari justu biek bertsotan ibiltzen zaretelako edo beste hainbat alorretan
iduritzen zaizuna pertsona bat azpimarragarria edo aipatuko zenutena, ez? Bere itzalpeko lanagatik edo besterik gabe bere ezaguna delako eta berak ekarri duenagatik. Aukeratu behar pertsona bat, zein etortzen zaizu burura? Hola, haunditzera aipatzen zuen bertso mundun, eta egia da Xabier Amurizar, ez? Aldatu zula bertsoa lehen zena eta orain zena golpin, gero ere bai egaina, niola bertso mundu hori ere, literaturan eta hor galtzen naiz, nio bai Xabier Amurizar bat aipatu nuke, ez? Bertso hori eman dionengatik. Zure kaso, Maiane? Niak eta literatura eta hasigaren aipatzen Ramon Saizor Vitoria aipatuko nuke, igual da gehien gustatzen zaiten idazletariko bat, eta Martutene bere liburua ere, haunitz gustatu ditzaiten, kriston totxoa da, baina... Sakon xamarra omen da, ez? Engantxatu egon nintzen horrekin ezagizun bat mora, eta hori errango nuke. Orduan, ez zenun errez irakurri, baina gustora bai. Bai. Erraten alda izan zela esperientzia. Bai, haitz gustora. Eta bidaia bat egitekotan, nora egingo zenuten? Ni bidaia bat ingo nun, egon nahi lehenago, 10 egunez egon nintzen, Argentinara ingo nuke, behititik gotxino dena ikera. Egon zara dagoeneko Argentinan? Bai, egon nintzen behitin, eskelen, egun batzu, piedra bat ingo hortan, eta kristona gustatu zen, eta zero nintzen faro del fin del mundo izaten dena, eskeletik, eta gotxino eta tardi batzuño dena gurutzatu. Orduan gustatuko zitaizun hor galtzia pixket, ez? Dirua hondiz behar da, baina berez bai. Hori gainea bater egontzen errantzen eta kristona omen da. Eta pixko bat, hemen ditrate eta izautzi hori ederra izango zen. Bai. Zure kasuan gustatzen zaizu bidaiatzen, Maiane? Bai, ez dut haunitz bidaiatzen, baina bai. Eta bidaia bat egiteko eta nola, nik beti erran izan dut ekialde hurbila nahiko leukela izautu. Irutzen zetelako txoko kultural bastante dagoela, ez? Gure kulturatik horra, baina nik uste dut ongi prestatu beharreko bidaia dela eta guainikan. Ikusiko da, ez? Ikusiko da. Poliki posible bidaia. Segun herrialde zegoera ez dira izaten sobera herrialde gonkorrak eta bai. Baina horrek ere badu bere xarma, ez? Ikustea bertze realitate batzuk. Bai. Bueno, esate dute bertsolaria juergista xamarra zaretela, eta badago bestaren bat Euskal Herri mailan bereziki gustatzen zaizuena eta gonbidatuko zenutena edo zeini erran ona etorri behar zarete besta egitera? Bai, adibidez Leitzako bestak izaten dira kristonak, egona naiz urtero joaten gara eta kriston beste izaten dire, Zarautzen Euskal Jaia iraila 9ean goizetik hasiezko gosaritik, eta kriston girua patzen dute, dena baserritarrez bestitu eta sortzen den giruan kristona da, plaza hiri bat ingurun gazte guzik, nolako girua harritu gelditzen, guiuari jotzen egoten garela, eta gero ikusteko nire erira tiraturut, itugu inautetan desfilea bintzat, ez? Joaldunak, arrozak, hainbertze joaldun, 70, 80 joaldun dena batea soinu hori, kristona. Emozionatu iten zara lako honetan? Bai, holtrutan ez zago hartzen, gero telebistan eta ikusten, xaloan eta grabatzen zuen eta kristona. Unkitua? Bai, haiz polita, egi erran, ni horik. Zure kaso, Maiane, badagoela beste batera da unkitzen datzune edo... Bai, nire inautik haunitz guzan zaizkit eta nire kasun lesakakuk. Eta zakozarro ezala teitzen naiz ni eta... Bai, eta hori niretzako ere emozionantea zeaten da, eta gero, urrengo egunin ere fraindarrakin eta teitzen gara eskin eta hola, eta... Inautik haitz garai polita ditzen zaizkit. Eta gero hortzela udan, lesakako San Ferminak ere uste dut aipatzeko moduko direla, eta bertzela azken urtetan urtero joaten gara eta Bilboko aste nagusia ere bastante gustatzen zait. Merezido. Kriston txosnak egiten jozte, kriston montajik eta bai, badago gusto guztitako eta polita izaten da. Badakizu antropologia ikasten zaudela, zuk egoitza zaiz zer ikasi duzun zehazki. Ni basogintza. Eta badago zerbait ere gelditu zarena gogoz ikasteko edo erranduzula bertze aukera bat izan ez gero edo berriz hasiz gero bertze zerbait ikasiko nuke? Bai, grado superior bat ikero intentzio dut guainez, baina noizbait ere eta hola, elektrizista gustatzen zait handitz, ingo nurre gustora. Guain momentunez lan inago eta hola, eta hasi inen lanin dirua hartu ez gero jatzen zentzala, ez? Izaten da, ez? Baina bai ingo nurre gustora. Eta zure kaso, Maiane, badagoela bertze ikasketan bat edo ingo zenuna edo gelditu zarena goguekin diteko? Ez, guen gozez. Guainekan antropologia ez dut akautu eta akautzen baldin badut, ongi gustora galdituko naiz. Bueno, eta ja bukaera aldera, aldea konprometistu xago bat botako dizuet, sekreturen bat balduzu egoitzola hemen kontatzeko guri txiki bali bada ere.
Sekretua onditz. Haunditz, ostras. Baina, guain ez. Sekretu gutxi, egia erran. Eta bat ematen guri kontatzeko baduzu? Ez, badutena ezin da kontatu. Ez dira kontatu, eta zure kasuan Maiane, Nire antzeko. isili geldituko nahi. Isili geldituko zara. Ez nahi sekretu unitzeko, bino. Eta baten gezurren bat bota duzuna ora hemen kontatu dena aldena Amari lanian edo lako bat baduzu baten bat? Gezurrak, nire bizin ondiz botaitut ez, mino guain hola, ez darit, etzai gogotzen gezurra hola bota dutena kontatzen dena, mino egia erran lautiriru gezurrak, hori bai. Batzu bai, ez? Bai, bastante. Zure kasu Maiane badagoela baten bat kontatzeko... Ez dakit nahiko txarra naiz gezurrak erraten, baina bueno, nera bezarun eta gurasori pilaka seguro. Hala izaten da. Eta bukatzeko ametsen bat baduzuna ora etorkizunera begira? Ametsa guain dugu gutxi arte banun bat, guain ja parte xamarra dut, Nafarro Bertsoa Txabeldera irabazia, zai ikusi dut, eta parte xamarrez, mino erran dizuten bidai hori. Hori izango zen, ametsa dirua izan ez gero, beterru nuen amets bat. Hori inoiz ez da jakiten, eta bizio luzia da, egoitz. Hori da, hortan ja bada denbora honditz, arreite ez da... Eta zure kasuan Maiane baduzula ametsen bat hurbilera edo urrunera ikusten duzuna, gustatuko zitzaizuna? Ez dakit, personalki ez daila igual ez, baina bueno, hola, kolektibok eta urrutxira joan eta Euskal Herri aske bat edo, eta Euskara denez gaurko gaia, Euskal Herri eta Nafarroa Euskaldun bat lortzia amets politatzen entzen. Haundia, baina... Ederra izanen zena, hala da. Bueno, mila esker bikote, plazer bat izan da zoi pixket gehiago zauntzia, eta dakizuen bezala orain biei lasai utziko zaituztet, Euskaran inguruan hitz egiteko eta zuen buruak pixkat gehiago ezagutzeko. Mila esker eta beste bat arte. Bale, eskerrik asko Maia. Ero arte. Bueno, egoitz, aipatu duzu, bilek gara herri txikitan bizi garanak edo, eta gaiak gaurkun Euskaran gaia den, ez dakitzu itunan baduzun aukera Euskaraz bizitzeko eguneko egunin edo nola ikusten duzun egoera? Bai, Euskara ikunin azken egunero egun Euskara egiten da, dena txiri-txiri dira Euskaraz. Erdara eta da onditz hartzen dugu gure Euskarako oso azterro modun. Mino egia da ikunin bizitza altza gero ondoko herritan batzutan, adibidez aurrak erdara zaitzen dire, denbora guzin, lehen eskola joate ginelik autobusen sartu eta erdara zaitzen ikun. Guraso euskaraz irausten dite, mino erdarara joera dute eta horra adibidez, igual euskaraz ite alda, mino gehiago erdaz ez, mino ikuna bati ni uste dut erdaraz bizi nahi dunak, bera nahi duak euskaraz bizitza aldela nahi duen bezala. Eta zur hori lesaran? Bai, nik iguala ikusteko gainera, nik txikitan endaian bizita eta kriston difentzia nabaitzen dut, ezin duzulako denain euskaraz, eta niretzako lesakan da goza bat, erosketak itera edo zein gauza itera joan alizatea eta euskaraz moldatu alizatea. Bino alare bai ikusten du jende pil batek ibiltzen dula gaztelera. Eta helduen artin, berroita hamar bat urte inguruko jende horretan, badago joera nahiko handia gaztelerakoa, eta pentsatzen genuen gaztik euskara zeginen zutela, baina ikusten dire gaztetxo batzuk taula gaztelera ziten dutenak eta ni pixkot kezkatzen dira egia erran egoerak, ez? Beti pentsatzen dugu, ez? Nafarro iparraldea euskalduna eta ez dago arazorik eta dena moldatu, baina, bueno. Eta ondoko herritan edo aurra arte ikusten juzu eta erdara zoazin eta zein pena ematen du. Bai. Eta nik uste dut konstiente izan barra garela, bagula kriston aukera herri euskaldun batzutan bizitzea eta hori probestu barra dela. Eta herri diferentetan badela euskaltia ez, herri bati bertza igual 2-3 kilometrotan arron diferente solasten da ez, gure ikunan gauza bat erraten badidez beste erraten du, zubitan, fiesta, nahi diferente da hori ere azkenin da politia euskara duna ez. Eta ika eta hola solasten zer badidez edo? Bai, ez lagunen artin, beti ikran gabiltzi, irretan. Gero igual familin ez, azkenin gurasuri ikia hitretan, azle itxusi helditzen da. Eurek zueri igual. Eure bai, eure ikeutela sai edo anaien tartin ere iken dugu. Azkenin anaiaren etzai gustatzen hitretan ikia, egia da, beti trabreatzen da, ero lagune hartin beti itra. Ez du, hola, normal zukra gutxigo. Zuer? Mutilak egiten dute, baina neskan artean galdua dago. Igual hola, saiatzen gara, baina nola ez dugun berez ikasi, ez zaigu bat eitzen natural, baina bueno. Bai. Eta leheno, inautik eta aipatu jozu, ez dakit
Joaldunak eta, zuretzako hori egun berexia zanen da, ez? Bai. Itunan edo, Bai, nola bizi duzu ere? Inautetan egun guzi gaztelen 7 egun izaten dugu, egun guzi izaten di berexik, baina astelena goiz-goizetik hasten gela gosaritik. Gero txaranga bat iparralde ditortzen arepatzen duen ambientia, joaldunen atzetik. Gero hainbertze joaldun kustia holko soinua eta gero sortzen den girua, ganbara bati 950 pertsona bazkaldu. Eta ero dena gaztia zaharrakin, dantzari, kantari, solasin eta hori da azkenin, bertze bestetan ez duzun errontze ditzen, ez? Bestetan da gehiago familikoa o bazlari familirinin, eta hor daia herri guzia. Giro hori, ni uste dut herriko edo zinei galdetu eta hori erratizua, ez? Gero joaldunetan oio ipurdi hartzen zait, emozionatu iken gara, baina azkenin hori da. Inauti bihotzin eguntin juzu. Herri guztia elkartzen dela azkenean, ez? Hori da, zaharra gazti, igual da, zaharrari lortza ematen ez, handenak. Hori, azkenin gero, kantari, bertsu kantari, ez da herrit. Askotan ezin despiratu ez. Ni uste herri guztietan egin jauten espeun egoten dela eta gauz bera sentituko dela. Bai, gero igual herria, lesaka badiez herri onditxu da eta igual gehiago banatzen dire, ez? Claro. Gu zako zartan adibidez ateitzen gara kriston pila eta gaztik gehienak, baina igual ez da herri guzti horre... Hori da, baina herria hundigua delako. Bai. Herri txiria bat zen, uste dut dena batea atero zen eta. Ja. Eta gero hori aurten lesakan ja budu ikuzu San Fermina, denat esperun. Haiku dut zubi gainekoa edo gauza desberdina, ez? Aurten berrikuntza bat direla edo. Bai, desberdina, baina berdina aldi berin, ez? Bai, aditzen da, eta nik uste dut ala izanen dela, aurten lehenbiziko aldiz neskak ateiko direla zubi gainera, baina, guretzako ere ez da hain gauza berria, ze azkenin, zubi gaineko dantzari taldin ateitzeko, eraun barratxuzu bizpairu urtean saiatzen aintzinetik, eta duela 3-4 urte hasi ziren neska batzuia ensaiatzen, orduan logika izanen da, aurten tokatzen zaiela ateitzia, eta nire ustez gauza naturala da, denek badugu hor parte hartzeko eskubidea, eta konten. Bazen garaia aspalditikan nik uste dut hau nitz solasten zen, ez? Zeba ez dira ateitzen eta ez zegoen inolako debekurik, igual presio sozial bat bai, eta arazori gabe gertatzen den. Hori, politi izaten da hola neska eta mutia ikun joaldunetin neska gata izan dira eta nahi gustatzen dira, ez? Bien frenin gauza garai eraldatu dire eta neska ere sartzea gustatzen bat zaiote eta nahi izan ez gero. Bai, eta denak elkarrekin gozatzea beste horretaz eta... Hori da, polita. Eta bertsuri buruz, eixen erran bertsoia, zure bertsolari ezara. Nahiz da lehen egon zen urte batzuk bertsu kantatu goge, minio zuri itzea irutu izuzun Euskal Herriko txapelketan ez. Lehenbitziko emakumea izan zen txapeldun guain dela 8 urte, 2009an. 8 ez 10 egin jo. Gero amets, iparraldeko lehenbitzikoa, eta guain berriz Maialen. Ze irutu maila eta final horiekta. Ongi, nik uste dut, hor Euskal Herriko txapelketako finalin dagoen maila ikaragarrizkoa dela, eta nik uste dut denek flipatzen dugula horrekin, eta denak joaten garela bekera final horretara gozatzera, ez? Eta bai, Maialenek irauzizu 2009an, nik uste dut ederki merezita, irautsi du kriston maila dula, eta nik uste dut Maialen Lujambio bertze buelta bat eman diola bersoari, gaiak pensatzeko moduri, bersoak berak josteko moduri, eta azkenko txapela berriz ere berak irauztia hori irausten du, ez? Amets ere maila hortan dago, punta-puntan, eta ez dakizu nola ikusten duzun, baina... Bai, ni uste Ametseri aurten azken txapelketan faiatu zela finalin zuzenin hastia. Bertze final bat ikuskuen Maialenek irauzkotzun txapela, seguna ez, hori ez darru, baina bintzaia azken bertsoi finalin hastia, rodaji egin gabe, ni uste hori kaltetzen dula, ez? 2000 bat Maialenei pasatu zaion, bigarren gelditu zen gero finalin hasi zen bosan, eta 3. gelditu zen. Orduan, egaina bat, bertze mundukoa dela areri ez di afektatzen, baina bertzei bai. Eta gero Maialenek intzitun bertsut irunguk. Hori erramarizu, nik uste dut Irunen ikusi zela, Maialenek irauzti hartzula txapelketa izan zen, ikaragarria. 3 bertsoie bota zitunak, ez naiz neska ez izona, naiz muti eta izona.
hori neska eta gizona hori izan zen Nire inonez egon nahi haute da zure zinegona, hori, nego nintzen gero ikusten bideoiek berriz, YouTubeen edo bertxoa.eusen edo ezagin duen dauden, eta batzutan kamara biratzen da publikora eta ikusten zu jendin aurpegi erraten zula, nola hindu hau, ez? Eta bertzen aurpegi gelditu zen, niz hemen. Uneia hainiten, izan da zuenin polita. Mandi bertze buelta bat bertsuri maialene tristona. Nafarroko txapelketare guen dela gutxi izan du da, zu parte hartu zen, nola, neko goiz eliminatu zinen, baina nola ikusi zu gero txapelketa eta... Txapelketa ahitzona, gero gaztie berriak edo Xabat triston txapelketa egin du, Joanes ere bai, finalin ere bai, arpegi berri dirustia hola, ni nahi nuna zen neskar sartzia, zenin beti gizona neska batzure gustatu zuten ez, ikustia. Eta gero pozgarria ere bai, aurten txapelketan, tuterara eramida saio bat, Nafarroa garaian hain bekin euskara gutxi solasten dena, eramatia saioa eta dena aretua egotie betia, hori izan da tristona ziertua eta gauza politian uste txapelketakoa. Gaina ez tutera bakarrik, ez? Nik uste dut final laurdenetan eta saiatu zela bai Urdazubin, ezagin duen, pixkot normalin igual hainoikoak ez diren... Ez diren lekuk ez. Lekutan, ez? Edo herritikibuk, edo pixo periferia... Bai, Urdazubin bertsua ez da hain aikua edo batzu bai gustatzen zaie, baina ez da hain bertze. Edo tuteran, leku diferente horiek, azkenin biharrezko da ez, eta finala Iruña batin... Bai, hori behar da. Bai, Iruña hola, nahitasuan nire guainik faltan botzen dut ezin da, baina Labriten jokatzen finaleko giru hori da mundiala. Labrit bat betia goitino, eta sortu zen girua 2000 metrero finalin, bertso irintzuten, nahi zuten bezala bertsotan. Azken triston giru honakin, iten zu erreix. Hontan ere giru polita izan zen, orokorren ustez, eh? Bai, girua polita. Baina da, azken niri gustatzea Labriteroa bertzea bai. Eta espentzak intzu finalera ietzeko nozbaita edo? Espentza banitu gaina pixko bat utzi dut, baina espentza beti izan behar da ez, erraten azkena galtzen dena espentza betzana gero ikusten duzu ondu norkantatzen duten, eta zaila da ez, azkenin Julio, Enero, Lazkoz eta betikoie fuerte daudenak, gero gazti fuerte heldu direnak, Joane Xabat, Alaz Neutxalo Iker, Josu Sanjurjo, Saioa, badira inbertze, baina orduan ikusten hori eta errantza jode. Hau egin zaila da, beti espentza, nire uste dut zure ibilbidin bertsoa hitzetzik gaztetan Euskal Herriko eskuarteko irauzi zinula eta iparraldeko txapelketan parte hartzen bazu izango zu espentza, ez? Guain xilaba hasiko daia taldekakoa udazkenin eta izena eman dugu, osak ikusiko da. Xilaban Bardotan eman zinon, familia. Bai, Bardotan Nafarroko, bai. Gustora egon hemen zure egin solasin, arrautu dugu, txarla, bertze egun bat izahitero gehiago. Gero ere igual traba bat hartuta eta... Hori da, traba bat alasai. Bai, eta gero, San Fermintan joanen gara, lesarrara, ikustera zubi gainekoa, eta aurrero gunin beste ikera. Aber, kondiziotan zaudeten ikusteko. Bai, batez beste ikerer bai, ikuna lesarra inbertan edurita ezin da faltatu. Hori da. Esaten dutenez, baztan inguruan, ba omen zeuden bi anai arreba, Maili eta Jakes. Mailik ikaragarri maite zuen natura, eta batez ere oreinak maite zituen. Bere anaiak berriz, eiza maite zuen, eta egunero eskopeta hartu, eta hantxe joaten zen alde batetik bestera izan. Egun batean, kontalari batzuk etorri omen ziren urrutitik, eta baztan aldera iristean, Maili jeitsi, eta haien istorioak entzuten hasi omen zen. Bertan omen zeuden, zahar guztiak eta kontalariek alaxe esan omen zuten. Iruritako errekara joanez gero, ekainako 21, eta bertako erreketan hitz magikoak esanez gero, bertako lamiek desirak beteko zituztela. Herrikoek ez zuten sinetsi. Denak hasi ziren esaten hori istorioak zirela eta gezurrak zirela. Baina Mailek sinetsi zuen. Eta errekara joan, eta ekainako 21 gau aldera, hantxe, errekaren parean, bere desira buruan, hitz magikoak esaten hasi omen zen. Eta batean, pum! Bukatzear zegoela, hitz magikoak esatez bukatzear, errekara erori, eta hots bat entzun omen zuen. Maili!
Desira eskatu duzu, baina ez duzu eskatzez bukatu. Horregatik erdizka bakarrik beteko da. Egunean zehar, oreina izango zara. Baina gauetan berriz ere, neska bat izango zara. Momentu hartan, Mai pentsatzen bueltatu zen etxera, zer esan etxekoei, eta laxe esan zion amari. Ama, hemendik aurrera, egunero jeitsiko naiz herrira, jostera, eta egun guzia pasako dut bertan. Goizero, eguzki ateratzear zegoela, korrik abiatzen zen, eta lehenengo dizpiekin, oreina bilakatzen zen. Pozik zebilen saltoka, alde batetik bestera. Baina egun batean, anai etxera etorri, eta laxe esan omen zuen. Oreina berri bat ikusi dut gazte-gaztia, eta hantxe dabil firinfaran salto eta salto. Hori eiztatuko dut urrena. Mai triste jarri zen, eta amak esan zion, jakes, utzazu oreina hori bakean. Baina hantxe jarraitzen zuen jakesek ideia burutik kendu ezin, eskopetarekin alde batetik bestera. Eta egun batean, Mai oreinarekin parez pare topatu omen zen. Eta hantxe, Maik eskopetaren begia bere aurrean ikustean, jakin zuen, ezingo zela lurralde haietara berriz bueltatu. Eta korrika, urruti joan omen zen. Beraz sekula, oreina bat saltoka ikusten baduzu, goizargian, jakintzazu, Mai dela, eta emaiozu musu bat nire partez. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.